Oparoa eta kalitate oso honekoa da aurten match bilketa Arabako Errioxan. Bilketa azken txampan dago, baina aurtengo baikortasuna zuhurtziaz jantzi du Araex talde esportatzaile handienak. Geroak kezkagarria dela esan du Javier Ruiz de Galarreta taldeko zuzendari nagusiak. Sektoreak ez duela estrategia argi bat uste du eta ezin duela volumenean lehiatu. Prezioan lehiatzeko ere zailtasunak dituzte Arabako Errioxako upategiek, sormarkaren barruan aritzen diren konpainia handien interesak ez datozelako bat upategi txikien kalitatearen aldeko ahaleginarekin. Horregatik, haiengandik bereiztea inoiz baino beharrezkoagoa jotzen du sektoreak. Bordeleko eredua auspotu nahi duela, esan du Arabako aldun nagusi Ramiro Gonzalezek, El Bilarko Lar de Paula upategian, Araex taldeko kide horri egindako bisitan. 56 sormarka, 56 kontseilurekin biltzen ditu Bordelek. Edonola ere, etiketa bidezko desberdintze saioa motz geratuko ote den susmoa zabaltzen hasi da sektorean. Urteko lehen erdian jaitsi egin dira fakturazioa eta saldutako litroak. Eta premium merkatuan markak landu ezean, Ruiz de Galarretak etorkizun kezkagarria ikusten du sektorearentzat. Nekazariek gaizki pasatuko dute esan du, eta estrategia eza horrek upategi asko aurrean eramango dituela ohartarazi du.